Mailako Konsolazio Tanda Asteraroa. Beraz, Deusto lehen kalera, Izuntza bigarren kalera, Zierbena hirugarren kalera, Zarautz laugarren kalera. Se va a iniciar la tanda de consolación en la categoría juvenil. Por la calle 1, Deusto, por la 2, Izuntza, 3, Zierbena, 4, Zarautz. ¡Venga, va, va, va! Igarota estropada balekoa dugu juvenil mailan, lehen kaletik Deusto, bigarren kaletik Izuntza, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Zarautz. Lehen ziabobako denborak. Deusto lehen kaletik, iru, hogeta amabos, 3.35. Izuntza bigarren kaletik, iru, berrogeta bat, 3.41. Zierbena, hirugarren kaletik, 3.39, iru, hogeta emeretzi. Eta Zarautz, laugarren kaletik, iru, berrogeta bi, 3.42. Denborarik onena beraz, Deusto lehen kaletik, iru, hogeta amabos.
Badatoz lau ontziak, bigarren ziaboga hartzera. Lehen kaletik Deusto, denbora honen eman duena lehen ziabogan. Bigarren kaletik Izuntza, hirugarrenetik Zierbena, bigarren denbora honen eman duena lehen ziabogan. Eta laugarrenetik Zarautz. Ona hemen bigarren ziabogako denborak. Deustu, lehen kaletik 7:17, 7:17. Bigarren denbora, hirugarren kaletik Zierbena, 7:19, 7:19. Izuntza, bigarren kaletik, hirugarren denbora onena, 7:25, 7:25. Eta Zarautz, laugarren kaletik, 7:32, 7:32. Beraz, 15 segundoren diferentzia lehena eta laugarrenaren artean. Etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik. Begiak igurtzi zenituen lekutik atera. Zenidan sasirotan masustarik ez dagoenian. Etzira torren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasirotan masustarik ez etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik. Begiak igurtzi zenituen lekutik torren egunaren ostia.
naiz ez lehenago. Beldurra diot zuen hemen, ona hemen, irugat askatasuna. Denbora honena, zierbena, irugarren kaletik, 11:14, 11:14, mejor tiempo, zierbena por la calle número 3. Deusto por la calle número 1, 11:15, a un segundo, 11:15. Ondoren izuntza, bigarren kaletik, 11:30, 11:30. Eta Zarautz, 11:34, 11:34, Zarautz, laugarren kaletik. Badatoz lau ontziak, laugarren luzeroa eginaz, gogoratu zierbena izen dela, denborarik onena hirugarren ziabogan. Ondoren Deusto, segundu batetara lehen kaletik. Beraz, gauzak estu bi hoien artean. Zierbena hirugarren kaletik, Deusto lehen kaletik. Venga, Zierbena. Gauzak ez du benetan. Venga, Zierbena. Venga, va, va, Perú, va. Venga, va. Irabazle Deusto, 14:52, 14:52.15. Segundo, Zierbena, 14:52.45, 14:52.45. Hogeta amar centésimagatik Deusto txapeldu. Izuntza hirugarren, 15:13.10. Eta Zarautz, 15:28.11, 15:28.31.